egunon, Andoni Pimpilin pausa konpartzatik. Egunon, Luxie, hor dago abate konpartzatik. Bueno, gure kasuan aukeratu un lelo nagusia da, euskera dugu irabazteko, eta gero euskerak aurten jasan izan dituen erasoen salaketa egingo dugu. Eta gitaroaren inguruan, ba, gitaroa bai daukagu bai goizez eta bai arratsaldez, gauza batzu guria dira eta beste gauza batzu dira Teilape guneko ekitaldiak, gauean dago roka, eire eta aire beste egun batean, beste egun batean dago erromeria beranduegi taldearekin, eta guardian daude solista edo, bueno, eta talde txiki bat ere bai, ba, mania intuak eta animatzen. Bueno, aurton, pinpil pausatik, aukeratu dugun gaize da Bollywood. Beraz, horren eraberako hainbeste gauza ingo dugu. Horretaz gain, ba, betiko ebak izue purpurine sorpresaren batzuk eukinguz eta etorreko dizen kontzertuen artien, ba, iguala ipagarri zenak Ladilla Rusa, horbe Kai Nakai, Supreme Deluxe, Kuminerva, Feliniak, Rosido Sainz. Hortaz, hongo bari estopera, egunero, ezin zari falta. Gola Marijaya, gola Bastena Guzia. Hey!